Bueno, Arboledan lanean hasi nintzen, etorri zen nire parrokoaren gana lagun bat, gizon nausi bat, bilaran, tailer batzu zeukan, eta honi pagatzen zion, Etxebarria niri pagatzen zidan bezala, seminaria. Eta Javierrek esan zion, pues, Imanol, quiere buscar trabajo para un poco, pues, vivir del trabajo, sin más. Hombre, pues que venga al taller, puede trabajar en Barakaldo. Eta orduen jetxe nintzen ni inseticidas kondor, ansion, taller bat zegoen, eta horre honitzen lanean 3 hilabeteko kontratua egin, eta orduen, eta gero egun bat oporra, eta beste 3 hilabete. Ze alkarrekin eman ezkedo, 3 kontratu firmatu ezkero, bitarteko egonezik, utzunei, fijo egin. Eta orduen, 3 hilabete egun bat oporra, beste 3 hilabete, eta gero beste 3 hilabete. Eta azkenengoko 3 hilabete horretan, lanean hasiten nengoenean, ni Periko Solabarriarekin hartu mona nuen. Apurat behar nuen, apurat nau, eta gero beste lagun bi epe hasi ziren lanean. 3 hasi ginen zona minera. Nola hasi ginen lanean? Laneti bizi, eta pentsatzen genduen ere, apurua koherentziaren bitartez, jentea eleixara eramateko bidea bat zala. Apurate. Ez ejemplutaz, baina, bai, eramango dugu. Eta, bueno, tipo honekin 3. kontratu firmatu nuen, eta Periko Solabarriarekin hartu moan undian nuen. Arboledan nengoen, por ejemplo, eta arazoa zeuden, apur bat politiko, ero rebindikazioa, ero denuntzia egiteko, eta Periko Solabarria Arboledan eta Trianon zan apur bat referente bat, jente guztiek errespetatzen zuena. Apur bat santu bezala, oso pobre bizi zan, eta gero arpegi ematen zuen. Eta nik erabiltzen nuen Periko Solabarriaren irudia, hitzaldi bat bota behar banuen apurua gogorra, esaten nuen, atzo honitzen Periko Solabarriarekin eta dute beste hitzek, eta gero botatzen nuen hori apurua jenteak apurate onartu dezaten ere. Bueno, 3. kontratu hori firmatu, eta Periko Solabarriak deitu zidan, eta Imanol, a ver, que tienes que dar una charla en Barakaldo. Sí, una charla en Barakaldo. Sí, tienes que dar la charla. Joder, que no. Azkenien baietz. Eta zan, salesianoak 50 urte egiten zituzten Barakaldora etorri zirela. Eta esan zidan, bueno, orduen, apaisa lanean, zan apur bat referente, apur bat prentzan eta apur bat gizartean, eta ezkerreko gizartean bebai. Lanean apaisa, listo. Bueno, hitzaldia, preparatu nuen, zerbait. Eta tailerreko egoera. Tailerrean neska asko etortzen ziren, udabarria hasi orduko, egiten ziren mahatzentzat eta insetizida eta tratamentuen bildiorentzat eta horrelako guzen. Eta orduen, neska mordoa sartzen ziren, eta gero udazkenean kanpora botatzen zituzten, zeia. Eta betiko lana, egiten gendu kutxol, zotal, eta horrela, arratoientzat, garia eta dute bestea. Eta hitzaldia manuen, neska nola lanean ze ordutegi, ze kondizioetan lana, eta gero denuntzia momentuaretarako Euskal Herri mailan ere paisak eta batez be Euskal Herri alderdikoak euskara hitz egiten zuen mobilizatuta zeuden
Eliza pobrea eta torturak eta gauza guzti horiek aprobat ataran nituen eta botan nituen. Eta handik bi egunera, etorri zitzaidan gobernadoreak multa bat, bi administratiba. Eta 15 egun berandu hauero komunikazio bat prozesatuta topen, Tribunal de Orden Público. Bueno, onartzen dezu eta kitxo. Horrien bat oakekoak edo jokekoak atara zuten. Eta bueno, hor jarraitu bendu. Bueno, handik 3 egunera, agertu zanien prentzan zer esan nuen eta dute bestia multa eta dute bestia, enpresarioak, Bilaranek deitu zidan ofizina, Imanol Artitxo y tal. Apareció en la prensa, pues se habla un poco de la situación de la fábrica, de las mujeres y eso, y he denunciado también un poco la conculcación de derechos, los malos tratos policiales y tal, y esto. Ez da egite, 15 egun berandu hau, ni kontratu bukatzen nuen eta orduen ez zidan kontratu berririk egin.